Osasun sistema publikoetako medikuen gatazkak aurrera dirau. Erkidegoetako osasun sailetako buruak, Eusko Jaurlaritzako Alberto Martínez eta Nafarroako Fernando Domínguez Barne, Monika García Espainiako osasun ministroarekin bildu dira gaurkoan, sektoreko langileen estatutu markoak sorturiko eztabaidaren harira. Medikuek estatutu propioa eskatzen dute eta Hego Euskal Herriko sailburuek Espainiar estatuko beste 14rekin batera dokumentua sinatu dute Garziari gatazka konpontzeko akordioaz lortzea leporatuta. Izan ere, medikuek 5 greba aste egin dituzte pasaden otsailetik marko propioaren falta salatzeko. Bien bitartean, Osakidetzak esaterako 70 milioi bideratzea erabaki du soldatak igo eta lanuzten eragina arintzeko, baina Euskadiko mediku sindikatuak neurria nahikoa ez dela gaitzetsi du. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak berretsi egin du Gipuzkoako probintzia auzitegiak Irungo irakasleari ezarritako epaia. Ebazpenak 4 urte terdiko zigorra ezarri zion internet bidez adin txikiko ikasleei sexu hurbilketa egiteagatik, baita baldintzapeko mehatxu delituagatik ere. Gizonezkoak helegitea aurkeztu zuen, baina Auzitegi Nagusiak baztertu egin du bere eskaera. Kartzelaratzeaz gain, 20 eguneko kokapen iraunkorra eta espetxe osteko 4 urteko zaintza askatasuna ere ezarri zizkion. Hego Euskal Herriko ikasleen 95,6 ganditu egin du aurtengoan unibertsitatera sartzeko proba. Gaur ezagutarazi dituzte emaitzak eta Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan aurkeztutako 15.658 pertsonatik ia 15.000 pasadu froga. 14.977 zehazki. Hizkuntza profilei dagokienez, D ereduan ikasi eta probetara aurkeztutakoen 96,8 gainditu du Euskal Autonomia Erkidegoan eta 96,69 Nafarroan. Gabon guztioi eta ongi etorri ekainaren 10 albistegira. Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparra bortxaz desagertu izenaren 46. urteurrenaren atarian, kasuaren inguruko informazioa desklasifikatzeko eskaera luzatu du Giza Eskubideen Behatokiak. Espainiako gobernuak Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparraren bortxazko desagertzeari buruzko dokumentuak desklasifikatu ditzala eskatu dute. Idatzia helarazi die Giza Eskubideen Behatokiak Madrilgo Kameretako euskal diputatu eta senatariei desagertu zenetik 46 urte betetzen direlako ostegun honetan. 46 urte igaro dira Naparra azken aldiz bizirik ikusi zutenetik, eta geroztik honen familia etengabeko bilaketan aritu da. 2017an Ramon Francisco Arnau de la Nuez ustezko Guardia Zibil ohiak publikoki atirazi zuen zesidentzat lanean ari zen garaian Jose Miguel Etxeberriaren gorpuzkien kokapen zehatzaren berri izan zuela. Informazio hori familiari eman zion, baina lekua ikertu zuten arren ez zuten gorpua aurkitu. Behatokiaren arabera, arazoa ez da non bilatu ez dakitela. Haien esanetan, oztopo nagusia da Espainiako gobernuak uko egiten diola Arnauk emandako datuak zesideko artxiboetako informazioarekin bat datozela ofizialki berresteari. Azpimarratu dute hori dela eskatzen duten gauza bakarra eta berrespen hori ez emateak egia jakiteko eskubidea oztopatzen duela. Horregatik, gutuna bidali diete Espainiako parlamentuko ordezkariei. Bertan, dokumentuak desklasifikatzeko arrazoiak azaldu dituzte. Besteak beste, familiak 46 urte daramatzala ziurgabetasuna, sufrimendua eta etengabeko bilaketa jasaten. Hala, dokumentazio ofiziala existitzen dela ukaezina dela nabarmendu dute, eta ez dagoela hainbeste urtez luzatu den krimen baten desklasifikazioa ez onartzeko arrazoirik, ez baitago segurtasun nazionala arriskuan jar dezakeen informaziorik ez da estatu arrazoirik ere. Astearte honetan, Enrique Maia Iruñeko alkate ohiak hiriburuko Alde Zaharrean gazte batengandik erasoa jasan izana salatu du udaltzaingoaren aurrean. Enrique Maiak Iruñeko alkate ohiak hiriburuko Alde Zaharrean gazte batengandik erasoa jasan duela salatu du astearte honetan udaltzaingoaren aurrean. Salaketaren arabera, alkate ohiaren ondotik igaro zen gazte batek listua bota zenazka ematen diazun esan eta bularrean kolpea eman zion. Bere burua babesteko makurtu zenean gazteak gertakarien tokitik alde egin zuen. Momentuz ez dute inor atzeman edo atxilotu.
Hainbat politikarik publikoki gaitzetsi dituzte gertakari hauek. Joseba Asiron Iruñeko alkateak adierazi du horrelako ekintzek Iruñeko gizarteak behin eta berriz adierazten duen elkarbizitzarako borondatearen aurka doazela, eta Maria Txibite Nafarrako presidenteak gure gizartan ez dagoela tokirik eraso edo jokabide intoleranteentzat deitoratu du. Kristina Ibarrola UPNeko buruak geroa baiketa kontigo zurekinek ere erasoa gaitzetsi dute. Maiak 2 legealdi bete zituen Iruñean 2011tik 2015 eta 2019tik 2023 tarteko legealdian Asiron alkate zelarik. Gaur egun politikaren lehen lerrotik urrun mantentzen da. Araban oso erretuta dagoen kirol tradizionala da arabar bolo jokoa. Mendetako historia du eta garai batean herrietako topagune nagusetakoa zen. Gaur egun oraindik diziplina honek tradizioa, teknika eta komunitatea joko bakar batean uztartzen ditu. Arabar bolo jokoa Arabako kirol tradizional adierazgarrienetakoa da, euskal kirol ondarearen parte dena. Egurrezko bola batekin jokatzen da, 2,5 kilo eta 3 kilo arteko pisua izan ohi du, eta oholestu batean zehar jaurtitzen dute, pistaren amaieran jarritako boloak botatzeko. Urteetan zehar funtsezko gizarte jarduera zen bola jokoa, eta Arabako herri gehienetan elizatik gertu bolatokiak kokatzen ziren. Bertan herritarrak biltzen ziren, jaiak ospatzen ziren eta apustuak ere egiten ziren. Arabar bolo jokoa barnean disiplina desberdinak dauden arren, ezagunena Arabako lautadan jokatzen dutena da. Dena den lurraldeko eremu bakoitzak bere berezitasunak ditu jokatzeko moduari dagokionez, bai lekuaren antolamenduari, bai arauei dagokienez ere. Erreza dirudien arren, disiplina honek zehaztasun tekniko handia, jaurtiketaren kontrola eta pistaren ezagutza eskatzen ditu. Helburua pistaren amaieran dauden 4 boloak botatzea da, edo behintzat hoietako baten bat lurreratzea. Zenbat eta bolo gehiago bota orduan eta puntuazio handiagoa lortuko du jokalariak. Parte hartzaileek adierazten dutenez, zailena bola taularen amaierara behar bezala lerrokatua iristea da. Bertan dagoen lehenengo boloa kantoia izenekoa, jo eta gainerakoen gainean kate erreakzioa sortzea. 19 eta 20. mendeekin alderatuta bolo jokoak ospea galdu duen arren, Arabako klub, federazio eta txapelketei esker bizirik dira oraindik ere. Asteburuetan jokalariek herri arteko txapelketak izaten dituzte. Horrez gain, Gasteizko jaietako hitzordu nagusietakoa ere bada bolo jokoa, baina noiz ospatu zuten lehenengo txapelketa? Zehazki 1945ko abuztuaren 12an, igandean, Arabako lehenengo bolo txapelketa ospatu zen Gasteizko Abere plazan. Orduko ekitaldi hori Gasteizko udal aurrezki kutxak antolatu bazuen ere, gaur egun jada Arabako bolo federazioa existitzen da. 1975 urtean sortu zuten hain zuzen. Herri arteko lehenengo txapelketak berriz 1977tik aurrera antolatzen hasi ziren, eta ekitaldi hauek izan dira gehien bat arabarren bola zaletasuna suspertu dutenak. Izan ere, arabar boloa kirolutza baino askoz gehiago da jokalarientzat. Herriko bizitzaren eta komunitatearen bihotzean dagoen topagunea. Bolatokian auzokideak elkartzen dira, adin eta jatorri desberdinetako pertsonak harremanetan jartzen dira, eta belaunaldiz belaunaldi transmititutako istorioak, ohiturak eta bizipenak partekatzen dituzte. Bertan lagun artea sendotzen dute, jende berria ezagutzeko aukera sortzen da eta herritarren arteko loturak indartzen dituzte. Horregatik guztiagatik Arabako boloa ez da soilik trebetasuna eta lehia uztartzen dituen kirola. Herriaren kohesioa, elkartasuna eta gizarte harremanak bizirik mantentzen dituen tradizio bizia ere bada. Bai euskarari sariak banatu dituzte gaurkoan Pasaiako Albaolan. Lan munduan euskara sustatzen duten erakundeak aintzatesteko asmoz. Bertan izan da Udane Arbeo. Mendigaiurretik itsas bazterrera lelopean bai euskarari sariak banatu dituzte Albaola itsas faktorian, ehun gonbidatu baino gehiago elkartu gara gaurkoan eta saridunak izan dira Puntueus Fundazioa, Herriak eta Mendiak eta Herriak elkartea eta Euskal Moneta. Arlo sozioekonomikoaren inguruan euskalduntzen egiten duten lana aitortu nahi izan diete eta sari honekin batera entitate hauek eredu bilakatu nahi izan dituzte gaurkoan.
Urtero bezala, hemen elkartu gara Euskararen aldeko konpromisoa, ausardia eta sormena ospatzeko. Sari hauek ez dira bakarrik egindako lanaren aitortza, etorkizunerako bultza bat ere badira. Saridunek erakusten digute Euskara soilik ez dela hizkuntza bat, balio bat, aukera bat eta komunitate oso bateko indarra direla. Aurtengo leloak mendi gailurretik itsas bazterrera, bidea, komunitatea eta elkarlana irudikatzen ditu. Euskararen biziberritze prozesu hori horrela irudikatzen dugu ere. Pausoz pauso, bide egin dutenekin, bide lagunekin eta etorkizuna begira lan egiten dutenekin. Zinegoak jaialdiaren 23. edizio egingo da Bilbon ekainaren 22tik aurrera, aniztasun sexuala, identitatea eta generoarekin lotutako 50 ekintza baino gehiago prestatu dituzte, piztu-piztia da urtengo leloa eta ekainaren 29 arte luzatuko da. Bilboko LGTBIQ+, 23. nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia ekainaren 22tik 29 egingo dute. Aurtengo edizioko leloa piztu-piztia da, eta gure alderdirik askaena eta basatiena esnatzeko gonbidapena. Izan ere, alderdi basati hori sarritan, zapaldua eta deseroso edo desegoki giza seinalatua izan da. Eta guk justo kontrakoa egin nahi dugu aurten. Alderdi hori indartu egin nahi dugu. Sail ofizialeko 3 kategoriatan 15 film luzek hartuko dute parte eta lehen aldiei emana izan diete garrantzia. Azpimarratzekoa da sail ofizialeko film luze gehienak lehen lanak direla. 15 filmetatik 10 opera prima dira. Horrek erakusten du sortzaile berriei lekua egiteko dugun konpromisoa. Proiekzioak, solasaldiak, eztabaidak, antzeslanak, kontzertuak eta beste hainbat ekintza ikusgai izango dira Bilboko zenbait gunetan, eta film laburrak ere presente egongo dira zinegoaken, eta 11 herrialdetako 28 lanek osatuko dute. Beste urte batez zinegoakek bertako ekoizpenarikiko konpromisoari eutsiko dio erroak Euskal Panorama sailaren bidez, Euskal Zinemari bultzada eta ikusgarritasuna emateko sortutako espazioan. Ildo horretatik Euskal jatorriko 5 titulu egongo dira ikusgai aurtengo edizioan, hilaren 22tik 29ra. 12 urteko ibilaldiaren ostean, trantsizioaldian murgilduko da sare datorren ikasturtean, 2027ko manifestazioa azkena izatea espero dute eta horren ostean Euskal preso politikoen eskubideen urraketarekin amaitu eta elkarbizitzaren aldeko jardunean estrategia berria aplikatzea aurre ikusi dute. Beraz, 12 urteko ibilbide guzti horri buruz eta egungo egoeraz hitz egiteko daukagu gaurkoan gurekin, Beñat Uribe Etxeberria, sare herritarreko kidea. Eguerdion. Eguerdion. Ni esker gonbidapena onartzeagatik. Zuei. Pasaden larun batean, hilaren 6an agerraldi jendetsua egin zenuten Arrasaten, 100 pertsonek osatutako argazkia, datorren urtarrilerako manifestaziorako deialdi egiteko besteak beste, irudi indartsua izan zen pasatzen larun batekoa. Bai, nolabait horrelakoak antolatzen ditugunean izaten dugu beti ere antolatzaileok beldur bat, zenbaterainoko arrakasta eskuratuko dugun, baina helburuak edo aurreikuspenak guztiz bete genituen, ez? 700 pertsona inguru kalkulatzen dugu izan genituela elkarren ondoan larun batean, 11 atarritan Monterron parkean antolatu genuen agerraldi jendetsuen, eta oso kontento, oso pozik, horrelako hausnarketa baten ondoren eta horrelako erabaki batzuen ondoren ikustea gizartearen babesa orain artekoa edo orain artekoaren oraindik eta haratago dela eta jendea elkartzeko edo gizartea nolabait kohesionatzeko balio duela, oraindik eta gustorago bai. Esan bezala, datorren urtarrilerako mobilizaziorako deia egin zenuten, azkena izatea espero duzuela ere esan duzue, benetan azkena izateko aukerak badaudela errealak direla uste duzue? Bai, egia da, urtarrileko manifestazioen bueltan, azken 12 urteetan sarek antolatu dituen urtarrileko manifestazio horren bueltan, 2 gauza gertatu dira. Bata, urtarrileko manifestazioaren bueltan, 2 gauza gertatu dira. Bata, urtarrileko manifestazioaren bueltan, 2 gauza gertatu dira. Bata, urtarrileko manifestazioaren bueltan, 2 gauza gertatu dira.
Aurretik edo manifestazioaren ondorengo egunean egiten den balorazioan ere urtero esan izan dugula, espero dugula azkena izatea, hori ez da berria, baina aurten bagoaz zerbait berria esatera edo esan dugu zerbait berritzailea, alegia uste dugula datozen hilabeteetan eskuratu ditzakegula baldintzak benetan azkena izan dadin. Eta baldintzak eskuratu baino nolabait interpelatu nahi dugu instituzioa eta interpelatu nahi dugu gizartea bere osotasunean esanaz azkena izan beharko lukela. Ez manifestazioa beraren ibilbideari erreparatuta, baizik eta euskal preso iheslari eta deportatuen auzia dagoeneko gehiegi luzatu delako. Helmuga denak etxera horixe da zabaldu duzuen leloa. Duela 12 urte hasiriko bide horren helmuga ikusten duzu hortzi mugan, edo helmuga baino gehiago bide berri baterantz goazela? Bai, hor erreferentzia egin nahi izan diogu azken agerraldi honetan zabaldutako edukiarekin, inkluso spot bat ere egin genuen publiko eta spot horretan argi utzi nahi izan dugu, ez? Urtarrileko manifestazioa bera eta euskal preso iheslari eta deportatuen etxeratzearen aldarria edo beraien giza eskubideen defentsa ez dela bakarrik sareren eginkizuna izan, baizik eta hamarkada luzetan jarraipena izan duen aldarrikapen bat izan dela, eta hain zuzen urtarrilaren 9an egingo dugun manifestazio hori irudikatu nahi dugu helmugatzat. Helmuga bat gurutzatu dugunaren irudikapena plazaratu nahi dugu edo Bilboko kaleak zentzu horretan bete nahi ditugu. Hala ere, kontziente gara, igaroko dugun helmuga hori ez dela azken helmuga izango, ez? Uste dugu datozen hilabeteetan eskuratu ditzakegula baldintzak nolabait fase bati amaiera emateko, aurretik beste zenbait faseri amaiera eman diogun moduan, besteak beste urrunketa edo dispertsioa, uste dugu izan ditzakegula edo eskuratu ditzakegula baldintzak helmuga bat gurutzatu, fase bat amaitu eta fase berri bati irekiera emateko, hain zuzen ulertuta eta larunbatean behin eta berriro errepikatu genuen, ez goaz sareren lana amaitutzat ematera, baizik eta helburua, sare sortu zen helburua orain 12 urte, helburu horretan buru belarri jartzera, alegia euskal preso iheslari eta deportaturik gabeko Euskal Herria. Aipatu duzun horri utzi nahi nion, ze izan ere Arrasateko agerraldian izan zen utela datorren ikasturtea 2026-2027 trantsizio aldi bat bezala izango zela, aipatu duzun etapa horren amaierarena. Zein zentzutan nola aurre ikusi edo planteatu duzue trantsizio hori? Azken hilabetetan ikusten ari gara, ez? Euskal espetxe eredua deitu dioten horren bilakaera. Ez duguna uste ez diogune behintzat egiten balorazio guztiz negatibo bat, ez? Uste dugu are eta positiboagoa izan daitekela, are eta urratsi gehiago eman daitezkela, eta hori da eskatzen duguna, urrats horietan sakontzea, eta bergizarteratzearen logika horretan, kalea zapaltzen hasteko baldintzak betetzen dituzten preso guzti horiek egunerokotasunean kalea zapaltzen jartzea. Eta logika horretan, esaten dugunean helmuga gurutzatu nahi dugula, horretaz ari gara, baina beti ere argi izan da, epe motzean behintzat ezin gaindituko ditugula gatazkak utzitako ondorio guzti horiek, iheslari eta deportatuen auzia besteak beste oso korapilatua dagoelako, eta bada helburua egokitzapen batekin, gure lan esparruaren birmoldatze batekin ere, ulertzen dugu gala izan behar duela, 2026-2027 kurtso honetan, zein uste dugun erabaki horra izango dela fase horri amaiera emateko, fase berri bati irekiera eman, eta gatazkak utzitako ondorio guzti horien konponbide integral batetan lanean jartzea. Izan ere, aldaketa guzti hauek aipatzen joan zara badira argazki handiago baten parte, euskal preso politikoen egoera aldatu zion delako urteetan zehar, sarek egitekoari abiatu zionean, 275 preso zeuden Espainiako eta Frantziako estatuetako 50 espetxetan banatuta, gaur egun berriz 120 zifra eta egoera ere aldatu da. Garrantzitsua iruditzen zaigu zifrak publikoki ere aldian behin esatea hain zuzen laguntzen dutelako dimentsionatzen zein den egungo egoera. Aipatu duzun moduan, sareren sorrerarekin 475 preso zeuden espetxeetan beraien zigorrak betetzen, eta ez dago soberan gogoratzea, naiz eta orain urte batzuk gainditzea lortu genuen lehenengo graduan, isolamenduan eta urrunduta, aipatu duzun moduan, Espainiar zein Frantziar estatuan 50 espetxetik gora. Eta gaur egungo egoera oso bestelako
nagusienakoa aipatu dugu, 120 preso inguru daudela beraien zigorrak betetzen, eta aipatu dezakegu ere, eta azken hilabetetan saiatu gara merezi duen garrantzia jartzen, hain zuzen, 120 preso horietan geratu baino desglose batetan zehazten, ez? Eta 120 horietatik aipatu beharra dukagu, 170 gutxienez, badagoela bere zigorra egunerokotasunean betetzen, egunerokotasunean kalea zapaltzen dutelarik betetzen, 1.2 edo 3. gradua medio, ez? Eta helburua bada, epe motzean, esan dugun moduan, erabaki horrak izango diren datozen hilabete hauetan, preso guztiak, edo ia guztiak behintzat, egunerokotasunean kalea zapaltzen betetzea beraien zigorraren azken urteak. Aipatutako aldaketa horretan mugarria izan zen 2023an jada aipatu duzun urruntze edo sakabanatze politika horien amaiera Espainiako estatuaren. Aldetik, dimentsionatze horretan, zukera aipatu berri duzun horretan, zenbateraino aldatu zuen 2023ko erabaki horrek euskal preso politikoen egoera? Guztiz aldatu zuen, ez? Espainiar estatuko nolabait egoera politiko nahas pilatu horrek eman zuen aukera urrunketa eta dispertsioari amaiera bat emateko, eta behin Euskal Herriratzea edo Euskal Herritik gertuago zauden espetxe horietara presoak gerturatu ziren momentu horretan, noski sufrimendu handi bati eman zitzaion amaiera, ez? Nahiz eta uste dugun garrantzitsua dela aipatzea hamarkadetan zehar eragin zuen sufrimendu guzti horrek eragin zituen biktimak, besteak beste 16 lagun eta senide galdu baitzuten bizia Espainiar zein Frantziar estatuko errepideetan, 1000 istriputik gora kontabilizatuak daude dispertsioak eta urrunketak eragin zituztenak, edota motxiladun aurren figura sortu behar hori ere, ez? Zenbait eta zenbat aurrek eman zuten beraien bizitzaren lehenengo urteak espetxean bertan edo espetxera joan etorriak egiten. Eta noskira aipatu beharra dauzkagu, espetxean bertan 4 pareten artean bizia galdu zuten 30 presotik gora. Eta noski asko aldatu zuela egoera aldatzen urrunketa eta dispertsioaren amaierak, hain zuzen gero espetxe eskumena heldu zenean Euskal Autonomia Erkidegora ere horrek eman zuelako aukera lehen aipatu dugun Euskal espetxe eredua aktibatzeko edo martxan jartzeko eta beti ere bergizarteratze baten logikan presoek eskubidetzat duten eta beraien zigorren azken urteak kalean betetzea ahalbideratzen dien nolabait espetxe ibilbidea garatzen hastea. Aurretik esan bezala, Sarek 12 urteko ibilbidea dauka dagoeneko, zer nolako irakurketa egiten duzue urte guzti hauetako bide horretaz? Irakurketa ezin dezakegu positibo egin. Hain zuzen nahi genukena, baina askoz ere mantsoago eman delako bilakaera eta oraindik ere urrats handiak ditugulako aurretik emateko. Baina guztiz positiboa ezin eman dezakegunaren bidean, guztiz negatiboa ere ezin dezakegu egin. 12 urte hauetan, batez ere orain, zer esango dugu, 10, 8, 5 urte atzera egin ere, pentsa ezina ziteken, orain momentu honetan, estenatoki honetan egongo ginela, hain zuzen guztiz blokeatuta zegoen egoera baten aurrean geundelako, eta lortu dugu, uste dugu, kontsentsuetatik eta ezberdinen arteko gerturapenetatik, empatiarik eta zintzotatik, eta adostasunetatik honi guztiari aurre egitea, interpelatzea beti ere instituzioak eta arduradun politikoak, eta instituzio eta arduradun politiko horiek gizarteak hartzen zuen arduratik lanean jartzea, ez. Zentzu horretan uste dugu Sarek izugarrizko ekarpena egin diola auzi honen konponbideari eta uste dugu oraindik ere badugula lana eta auzi honen konponbide integralera bidean Sarek baduela lana eta gizarteak baduela ardura. Adostasun sozial eta politikoetara iristen saiatu zaretela aipatu izan duzue, helburu hori, egian erantzun berritan duzu, baina helburu hori lortu duzuelakoan zaudete, hau da, gizarte eta politikako sektorean hitzekin adostasunak lortu dituzuela uste duzu, hau da, izandako halako saretze bat gertatu dela? Bai, uste dugu hainbatetan lortu dugula. Orain urte batzuk atzera eginda, larriki gaixo zeuden presoen dinamikan edo motxiladun aurren dinamikan, izan bidea dinamikan, eta azken dinamika hauetan, azken urte hauek ardaztu dituzten dinamiketan ikusi dugu gizarte zabal bat edo gizarte anitz bat, ez? Ez ditugu ikusi kolore konkretu batzuk edo sigla konkretu batzuk, baizik eta ikusi dugu gizarteak ordezkatzen zuela instituzioetan ematen zen ordezkaritza zabal edo anitz hori. Eta uste dugu datozen urteetan ere zentzu horretan jarraitu behar dugula lanean, nolabait ulertzen dugulako
Euskal Herriaren eta Euskal Gizarte osoaren beharretatik ari garela, hain zuzen, lehen aipatu dudan moduan, iraganari aurre egin behar diolako herri honek, izugarrizko sufrimendua jasanduelako urte luzetan, eta oraindik ere sufrimendu eragiten duten oraindik auzi horiei, aipatu ditugun Euskal preso iheslari eta deportatuen auziak eta oraindik aitortu errekonozitu gabe dauden biktima horien auziak nolabait gainditu behar ditugula eta benetan elkarbizitzari eta etorkizunari begira jarri behar dugula. Ulertzen dugun moduan eta aritu garen moduan 12 urte hauetan, adostasun zabaletatik, konsensuetatik eta ezberdinen arteko gerturapenetatik. Argilunak ere irudikatzerako garaian, argitasun horri eusten balin badiogu, Euskal Gizartearen zati handi baten babesa sentitu duzuela adierazi izan duzue. Babes hori sumatu duzue aziz joan dela urteak pasala? Bai, baliteke bai. Lehenengo urteetan nolabait sareren sorreratik bertatik Santelmon 2014an egin zen ekitaldi hartatik irudikatu zen, dagoeneko bazegoela ezberdinen arteko adostasun bat sufrimendu eragiten jarraitzen zuen auzi honi konponbide emateko, baina azken urteetara arte ere mantendu da. Eta esango nuke, azken urteetan behintzat urtarrileko manifestazioak berak erakutsi duela aniztasun hori, zifrak ere hor daude, urtero lortu dugu, 300 eta 325 urte egunetan barkatu egiten zen manifestaziorik jendetsuena izaten mantentzea edo jarraitzea, eta bai, uste dugu lortu dugula, nolabait gizarte oso baten beharrak irudikatzen, eta aipatu dudan moduan helburu ere bada etorkizunen ere hala izaten jarraitzea. Badago hala ere kriminalizazio eta desakreditazioa aleginak egiten saiatu denik, zuen aipatu zuen bezala, zein aldetatik etorri dira, zein helbururekin, atzera begira jarraitu nahi dute batzuk oraindik ere? Bai, argi dago, eta ez nuke ardaztuko nahi hori Euskal Herrian baizik eta Espainiar estatuari begira jarriko naiz momentuotan. Eta argi dago, eskuin ultraeskuin sektoretatik edo zenbait lobby mediatikoetatik badago nahi bat eta akaso beraiek izango dute behar bat, iraganeko diskurtso horiekin eta iraganeko eszenatoki horiek mantentzearekin jarraitzeko, baina guk argi daukagu, Euskal Gizartearen babesa daukagula, ikusi besterik ez dago egiten ditugun mobilizazio eta dinamikek nolako jarraipena duten, larunbateko agerraldia ere adibide argi bat da, eta inolako eztabaida edo inolako eztabaidetan sartu gabe sektore horiekin hain zuzen uste dugulako mantentzen dugun diskurso horretatik eta elikatzen dugun diskurso horretatik eraikiko dugula etorkizuna eta elkarbizitza. Orain arteko ikusita, merezi izan du 12 urte hauetan eginiko bideak? Bai, zalantzarik gabe. Esfortzuak handiak izan dira eta aspektu humano batetatik asko izan dira ere urte hauetan gure ondotik joan direnak eta izugarrizko ekarpenak egin izan dizkiotenak, baina zalantzarik gabe bai ez. Besteak beste ikusi dugulako urteetan zehar eta orain ere datozen hilabetetan egin nahi dugulako pixkanaka faseak gainditzen joan, ez? Urrunketarekin eta dispertsioarekin amaitzea lortu genuen, orain presoak kalea zapaltzen jartzeko fase honekin ere amaitu nahi dugu, edo uste dugu datozen hilabetetan eskuratu ditzakegula baldintzak fase honekin ere amaitzeko, eta helburua jomuga ikusten dugu urratsak ematen ere ari garela pixkanaka urteetan zehar, eta beraz merezi izan du noski. Hitz hauek entzun da, amaituko dugu gaurkoan elkarrizketa, Beñat Etxeberria, mila esker, Hamaikarekin hitz egiteko tarte hau hartzeagatik. Eskerrik asko. Hona arte iritsi da asteazken honetako albistegia. Kanibeten 2 izar abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue gogoratu Hamaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezuela. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.